Arotxa.info. Bueno, ba, hori, 1988 urtean, Bartzinak eta Eguesi Barrako udaletxeak pesiz famatu delako hori, hitzarmen bat sinatu zuten, eta hitzarmen horretan argita hori jartzen du, ba, nola, biharko gunean, hemen, egon barko liratekela egina, ba, hori, bi aurreskola, bi eskola publiko eta ikastetxe publiko bat. Ta egun aurkitzen gara, ba, bakarri daukagula aurreskola bat eta eskola publiko bat. Orduan, bueno, hortikan, 2009 urtean, eskola berria egin zuten, eta hiru lerrotarako egin zuten, baina antzagertatu zen, urrengo urtean ja, azkuntza demografikoa ikusita, ba, haunditze beharra ikusi zen, haunditu egin zuten bost lerrotarako, baina amankomuneko eremuak eta ekipamendu tamaina kontuan hartu gabe. Orduan hori ikusi zen, ba, kalitatezko hezkuntza ezin zela eman gure seme alabei. 2010 urtean eta 2011 urtean izan zen hazkuntza demografikoa ikusita, ba, ikusi dugu, ba, beharra dagoela eskola berri bat sortzeko. Adituek eta teknikariek ere ikerketa bat egin zuten eta baietzi zuten, ba, beharrezkoa zela eskola berri bat. 2011 urtean adidez jaio ziren 550 ume eta kalkulatzen da, estadistikak dioten bezala, urtero horren erdiak hautatzen duela eskola publikoa. Hezkuntza departamentua, hezkuntza zailak ezeskoa eman digu, beraiek esaten dute ondo antolatzen baldin bagara, ba, sartzen garela, eta guk esaten dugu ez dela antolakuntza kontua. Hemen nahi dugula bermatu gure seme alabei kalitatezko hezkuntza ematen zaiela, eta daukagun eraikuntzarekin ez dela nahikoa. Ahotsa.info.